Ariketan honetan, Euskarita dago eta sortzigarren ariketan, eskatzen digute kalkulatzea A, B, C triangeloaren aldeak eta angeluak. Vale? Bueno. Eta emondoko datuak dira, alde batetik. Angelu hau, bestetik, hauze distantzia, eta bestetik, hauze aldea. Vale? Bueno, ja pista moduan ditugu bi triangelu zuzen, erdi marraztuta ja datoz, eta arduan, bueno, triangelu zuzenen bitartez saiatuko gara zeu zer egiten, ze bakarrek triangelu osoaren alde bat eta angelu bat emon digute. Ze, iru zentimetro da, AC aldearen zati bat, AD-tik, AD aldea, bale? Bueno, triangelu honetan, angeloarekin eta kateto honekin aldira kalkulatu altuera eta AB aldea, bai? Bai, orduan. Jongunaz markatzen hemen zeintzuk gauzak alditugun kalkulatu. Bale? Altuera tangentearekin, bai, izango da, iru tangente berrogeita mar, eta hipotenusa, bai, izango da, kosinoaz, ez? Bueno, kosino berrogeita mar. A ver. Tengo. Tangente berrogeita mar izango da. H zati X. Beraz, H izango da X tangente berrogeita mar. Bueno, X ez, iru parkatu. Hemen, iru da, vale? Eta, kosino berrogeita mar da. Iru zati alde hori izango da zati C. Erpina hau C bada aneri C. Hau izango da A eta ametikona izango da B aldea. Vale? Horun zati C. Beraz C izango da iru zati kosinu berrogeta mar. Vale? Bueno. Orduan, hau horrekot eta baditugu kalkulatuta. Bai? Orain, ezaguna dira, hauze, eta hau. Bale? Bueno, hemen dago triangelu zuzen bat, eta triangelu zuzen honetan ezagutzen digu. Ezagutzen dugu, altuera eta hipotenusa. Beraz, aldugu kalkulatu, hauze distantzia, itagora zen bitartez, eta aldugu kalkulatu, angelu hau, sinu erabiliz. Sinu C berdin H zati zazpi. Kasu bietan, H erabili behar dugu, naiz eta H zehatza ez izan. Hai? Ez da gunez beste remediorik erabiltzen da. Bale? Zatitxo hau, DC zatia kalkulatzen dugunean, B aldea izango da iru gehi hori. Bai? Orduan, honori X dituko diot. Bai? Beraz. X berbi gehi H berbi berdin zazpi berbi izango da. Beraz, X berbi zazpi berbi ken H berbi, beraz, X berdin erro berrobetetze ken H berbi, ba, muten duena. Bale? Behin kalkulatu X, B izango da iru gehi X. Beraz, B ezagutzen dugu. Bale? C ezagutzen dugu. Zazpi ezagutzen dugu. Bale? Eta hau angelua ezagutzen dugu. Orduan, C eta B angeluak faltaten dira kalkulatzeko. Bale? Horren gota hauze dana. Bale? Eta markatuko zeintzuk gauza ditugun kalkulatuta ja. Bale? Ditugu, C ezaguna. Hau ezaguna. B ezaguna da. Hau ere bai. Orduan, B eta Zeren artean, txikiena zein den jakinda, datukin, marrazkian bai ze moten duela, baina igual gero kalkulak egiterakoan, B da txikinago. Suposatuko dugu, datuak grafikoan agertzen diren moduan, agertzen dira da, Z txikinagoa dela B baino. Orduan, zein dugu,
C angelua kalkulatu. C zati sinu C berdin zazpi zati sinu berrogeita hamar. Eta hortik C atara. Eta C ataratzen dugunean, B, 180, kena, ken B. Vale? Hori izango zen prozesua. A dos.